Bai, bueno, ondo joan da eguna. Eguna zido txosnaguneko txupinazuakin 12etan, bertatik herri bazkarira joan gare, uharkapen izan dela, eta gero gaurko ekitaldi honetan. Ez, claro, zuentzate. Vale, nik esango es. Vale, me está diciendo la Reis que no hay alcalde hasta que se pongan las bailarinas. Porque barruan hil leike saiola, pero no estamos preparados para hacerlo dentro con la inalámbrica. Va, ya va, tío. Batzuk hartuko ditugu. Beste batzuk. Gazte batzuk hartuko ditugu. Hone. Andersenak eratu gu. Zein dira? Ni bakarrik ez. Biak. Ez. 2 minutu izango dira. Ze galdera zuen? Jakunekoak zaretela, txalapartak hasiera ematen dira ekitaldiari. Hori zuk esango. Bai, galdetuko zuek esplikatzeko.
Jani? Bai, hementxe gaude, plaza erdi-erdian, dantzariak ja gerturatzen ari dira, sartzen ere hasita daude, ondo esan duzuen bezala, tira, 100 dantzari inguru, eta aldamenean ditut.
Agur.